Nafarroan, erreskate zakurren taldea ezagutuko dugu. Txakur hauek egoera larrian dauden pertsonak aurkitzeko gai dira. Baldintza txarretan eta egoera arriskutsuetan, txakur hauek dira pertsona batek eduki dezakeen itxaropen bakarra. Zakur hauen entrenamentua gogorra da. Eta horretaz, Iñaki arduratzen da, talde honen burua. Beraz, lortu behar dugu, zauka! Eta Tafallan Gabino dugu, istorio honetako beste protagonista. Berak txakur bat nahi du erreskate lanetan aritzeko. Eta aukeraketa on bat egiteko, Otxakarrera joango gara. Han Iñakik kontseilu batzuk emango dizkio. Iñaki, zer moduz? Ongi eta zu? Hitz egitera pizkat. Fresko dago, sartu. Bueno, principios, guri interesatzen zaigu taila txikiko bat. Eta guretzat oso praktikoa da, ze gero helikopteroan ibili behar badugu, edo hondakinetan zaupatu behar badugu gora, lehion batean zerbait, pisu hori nabaritzen da. Zu pensatu behar duzu, berarekin biziko zarela 12 urtez. Lanean egongo dala zurekin 10 urtez. Orduan, aukeraketaren momentu importantea da. Ezin duzu aukeratu. Edo zein gauza. Ba, bestela gero da. Eta gero, bai. Oso, ikusten dut indartsua, txakurra. Gero Patriz oso desadore hona da. Bai. Segurazki Frantzian desadore hona da. Lortu du finala Lugarrekin, honen aitarekin. Honen aita egon da finalean. Baina, prinsipioz, badakigu kamada bat izan duela, kamada horre frutunak eman dituela, linea honetik datorrela, animalia ezagutzen dugu, bueno, aldeko asko dugu. Bai. Hola, bueno, ja zure aukera da, zuk nola ikustezu? Bai, ikusten zaio, baina nivel honetan txakurrak guztiak oso nivel parekatua daukate, baina bikain ikusten zaio. Aukeraketa egina dago. Txakur honen kumea Tafallan izango da laster? Tafallan Gabinok txakur bat espero du. Kotxe horretan etorriko alda. Sartu kotxea bardura, ez? Bai. Zer moduzu? Ondo, gogoekin, hartzeko txakurra. Imaginatzen dut. Pues telefonoz komentatu dizudana, egon ginen txakur batzuk probatzen, bueno, irekiko ditut pixka bat, bintzat airea. Ateratzea. Sardatik. Iai! Polita. Bueno. Ni naiz. Normal ezaten da hori, hasieran, bueno, pues gauza guztia. Beldurra. Bueno. Ezagutzen eta. Ez du... Kasurik egiten. Bai, bueno, utzi deskubritzen mundua, berarentzat berria da eta, bueno, momentu zuen. Egin du 800-900 igual 1000 kilometro, hemen sartuta. Kendu dugu bere taldetik. Berarentzat ezaguna zen guztia, ja ez da. Orduan, bueno, hori egin behar du, egiten ari dena. Ibili, usaindu, errekonozitu lekua, errekonozitu behar zaituzu, eta, bueno, zuk gehiagizko presiorik ez bere gainean. Momentuz ez dezala ezer egin. Izena, pentsatu duzu zerbait? Bai, pentsatu dut. Tare. Tare deituko dut. Tare zen nahi du kanpotik datorren politxa. Eta Parisetik datorrenez, kanpotik dator. Eta polita da, ez neuken dudarik, polita izango zenik. Eta oso polita gainera. Baina Tare, erreskate txakurrona izateko gogor egin beharko duzulan. Eta Tafallan? Bueno, Gabino, bizka bate orain lan nagusia, lehen komentatu dizut, animaliak ezagutzea ingurua, zu ezagutzea, non biziko den. Hasiko gara sozializatzen animalia. Eta sozializatzea berez da indiferentzia bilatzea. Zu orain lehen da biziko aste honetan egin behar duzuna da, aztertu, aber zerbaitek bildurra ematen dion, trafiko hotxak, jendeak, interesatzen zaiguna da jendearekin izatea indiferente. Ikusi, mira, hortikan jendea dator. Aber zein den erreakzioa, Bai. Jendeari kasurik egin gabe, txorik animaliari begira. Bai. Ikusiko dugu ze pasatzean. Onda! Venga, guazen. Bueno, ikaratu dira monak. Txakurra ez. Harrapatuko duzu zerbait. Bai. Zerbait harrapatuko duzu, bildurtu duena edo zerbait, seguro. Mira, trukoak ere harrapatzen dituenek,
Bueno, ongi datorkigu, esan behar dizudana azaltzeko. Animalia izutzen bada zerbaitekin, zapia, eta orduan ja, joango zaio burua. Burua joan zaioia da. Joango zaio burua. Zapia ikusi orduko, arekin egoskortu baita. Edo zerekin konformatzen zara, Tare. Bueno, ba. Ongi, bueno, zu. Hala, ja, zurekin dago. Ja, Ez kasurik egiten. ahaztu da zu. Venga, bueno, banoa. Venga, hori, Vale, Iñaki. adiós, suerte. Bai. Badoa, Iñaki. Badoa, Tare, orain nirekin. Orain nirekin gelditzen zara, bale? Nik bakarrik. Hemen jolastuko duzu, Arraroa egiten zaizu? Zure etxe barria, Dago txakurrik zu bakarri zaude. Etxe barrira, bai, begira. Beldurra ematen dizu? Begira, zure etxea da. Hola, Tare, venga. Venga, barrura. Venga, hola. Sartu, begira. Zure etxea jandia, Beldurra daukazu, bai. Bazen barrura, venga. Venga, barrura. Kontuz. Venga, kontuz. Begira. Venga, barrura. Ondo. Zetxe handia, Venga, lasai, Lasai, bai. Hemen geldituko zara gaur. Zure etxea, Kontuz zara. Bakarrik geldituko zara, txiki. Venga, geldi hemen, Geldi hemen. Venga, geldi. Vale. Tare oso urduri dago. Etxe berria, jabe berria. Gainera erreskate txakur bat izateko entrenatuko dute. Eta berak ez daki ondo egingo duen. Baina lasaitu zaitez. Oso ondo egingo duzu. Ziur nago, Tare.